Comisiones Obreras eta UGT sindikatuen zuzendaritzek ontzat eman dute aho batez pentsioen erreformaren bigarren fasea. Hortaz, bi sindikatu horien babesarekin, baina COE eta CEPIME patronalen oniritzirik gabe aterako du aurrera erreforma Espainiako gobernuak. Horri buruz jarduteko agerraldia egin dute gaur Unai Sordo eta Pepe Álvarez, Comisiones Obreraseko eta UGTko buruek. Jose Luis Escriba, Espainiako Gizarte Segurantzako ministroarekin batera. Akordioaren nondik norakoak azaldu dituzte pentsioen erreformaren bigarren atal honek, baina ez du COE eta CEPIME patronalen babesik izango lehenengo fasean bat egin bazuten ere. UGTren batzorde konfederalean hitza hartu eta erreformaren aldeko botoa eskatu du berehala Pepe Álvarezek. Akordio historikoa dela iritzita zuzen ere adierazi du Peperen gobernuak onartutako lan eta pentsioen erreformak indargabetzen dituela UGTek eskatutakoa betez. Garantizamos, afianzamos y robustecemos el sistema en tres dimensiones. Primero, la suficiencia de las pensiones, después, la equidad del sistema y finalmente la sostenibilidad. Pues bien, este acuerdo garantiza más ingresos a la seguridad social, garantiza más protección, otorga más certezas a nuestra población. Un acuerdo, además, que equilibra gastos con ingresos. Ya nadie tiene argumentos para decir qué me va a pasar a mí. Ya sabe lo que le va a pasar, porque tenemos un acuerdo a largo plazo. Mozal legea delakoaren erreformak ez du aurrera egingo. Bilduk eta RC atzo Espainiar gobernuak barne segurtasuneko batzordera eraman zuen txostenaren aurka bozkatu baitzuen eta Junts taldeak ere bat egin zuen haiekin. Indar subiranista horiek uste dute gobernuaren proiektuak ez dituela gutxieneko aldaketak jaso, izan ere oso urrun zegoen legea indargabetzetik, ez baitzekarren aldaketarik, agintaritzari desobedientziari mugan egindako itzulketei eta gomazko pilotak erabiltzeari dagokionez. Urte eta erdian ia 50 bilera egin dituzte PSOEk, Unidas Podemosek, EAJak, RCek, Bilduk eta Juntsek, baina ez dute lortu adostasunik. Gabon, bere lana amaitu ahal izan du erretretaren erreformaren azken testua landu behar duen Frantziako Parlamentuko CNP batzorde misto paritarioak. Asambleako 7 kide eta Senatuko 7 kide daude batzorde horretan, eta haien lana da testu bateratu bat jostea di ganberek proiektu beraren moldaera desberdinak onartzen dituztenean. Goizeko 9:00 hasi dute bilera eta 5:30 aldera amaitu dute akordioarekin. Badago arrisku hori, evidente, ez dakit zer emango duen, hala ere naizta bozkatua izango den hori guk oso argi daukagula, segitu beharko dugu borrokan. 74 urte pasatzen baldin bada ere legez ez dugula onartu nahi, 72 ez dugula onartu nahi ez da ere, eta guk pentsatzen dugu ja atzera egin behar dugula eta 60 urte eskatu behar ditugu. Eta berdin alternatiba ez dela soilik frantses estatuko borroka hori, borrokatu beharko dugu Euskal Herritik ere alternatibak sortzeko, eta guk lan bezala segituko dugu, hemen kotizatzen dugulako, hemen lan egiten dugulako, hemen borrokatu nahi dugu eta erabaki nahi dugu. Beraz, guk pentsatzen dugula, erabakitzen aldugula beste alternatiba bat sortzea, eta Euskal Herria izango dela alternatiba. Pentsio ez gabiltzala Ana Mez eta Iñaki helduaien Euskal Herriko pentsiodun mugimenduko kideak elkarrizketatu ditugu gurean gaur magazinean. Bilbon egiten ari diren itxialdia eta baraualdia aitzakia hartuta. Mezok azpimarratu du jende asko ari dela parte hartzen mobilizazioan eta Euskal Herriko zein Espainiako estatuko hedabideak ere bertaratu didela. Sartu ginen astelenean egurriko 12an sartu ginen, Bilboko udaletxe eurrian egin genuen elkarretaratzearen ostean, joan ginen, manifestazioan joan ginen, Ferran del Campoko eta lagoen gaude, eta egizan da oso ondo, parte hartzea oso ondia da. Komunikabideak eta uste dut edabide guztiak, bai Euskal Herrikoak eta bai estatukoak handi pasatu dira, eta, gure partetik barruen, pentsionistek movimentu osatzen dugunon partetik, oso harrera handia izan du ekimen honek, eta gero, kanpotipe ikusten dugu, harrera handia duela, ezta? Ekimen honek, bai edabideen partetik, eta gero,
Estaduko beste komunidadetarri batzuetako jentearen partetik ere. Eta gizarte arloan Gipuzkoan garuneko paralisia tratatzeko munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa frogatu dute. Udane Arbeo. Atlas 2030 exoeskeleto pediatrikoa beraien kasebiletzen diren aurrei zuzenduta dago bereziki eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzez gain aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die eta Goienetxe Aspaze Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten ari dira terapia intentsibo eta dagoeneko garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 aurrekin erabiltzen ari dira. Eta Gasteizen auzoan bizi sareak operatu berri zuten etxegabetuarentzako egonaldia luzatzea lortu dute. Otsailaren 23 arte lortu zuten ostatua operatu berri zuten etxegabetuarentzako. Hala ere, medikuak 6 asteko atsedena hartu behar zuela agindu zion. Hilaren 23an kanporatzea aurreikusita zegoen, baina euren sare sozialetan iragarri dutenez, egonaldia luzatzea lortu dute. Eta 3 urte baino gutxiagoko umeak dituzten Nafarroako familiek 100 euro jaso ahalko dituzte hilero. Nafarroako gobernuak gaur jakinarazi duenez, diru guztia aldi berean emango zaio familia bakoitzari 1.200 euro. Zehazki, joan den urtarrilaren 1etik hasita umeak 3 urte bete arte jaso ahalko da laguntza hori. Diru laguntza eskatzeko 2 aukera daude, presentzialki eta telematikoki. Orotara, 3 urtetik berako aurrak dituzten familien 75% jaso ahalko dute laguntza. Eta kiroletan Martin Fiz maratoiaren 20. edizioa antolatu dute aurten ikusi. Después de todo lo que ha pasado de la pandemia, pues y que la gente haya apostado otra vez por este gran evento que nació humilde, sigue siendo humilde, pues a mí me hace mucha ilusión. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Pentsio erreforma ontzat eman dute UGT eta Comisiones Obreras sindikatuetako zuzendaritzek, hala Madrilgo gobernuak proposatutako pentsio erreforma aurrera aterako da sindikatuen babesarekin, baina patronalen oniritzirik gabe. Pentsio erreforma ontzat eman dute UGT eta Comisiones Obreras sindikatuetako zuzendaritzek. Hala, Madrilgo gobernuak proposatutako pentsio erreforma aurrera aterako da sindikatuen babesarekin, baina patronalen oniritzirik gabe. Garantizamos, afianzamos y robustecemos el sistema en 3 dimensiones. Primero, la suficiencia de las pensiones, después, la equidad del sistema y finalmente la sostenibilidad. Pues bien, este acuerdo garantiza más ingresos a la Seguridad Social, garantiza más protección, otorga más certezas a nuestra población. Un acuerdo, además, que equilibra gastos con ingresos. Ya nadie tiene argumentos para decir qué me va a pasar a mí. Ya sabe lo que le va a pasar, porque tenemos un acuerdo a largo plazo.
Bien bitartean, Antonio Garamendi, CEBeko patronaleko presidenteak, uste du eztabaida lapurtu dietela. Es que aquí no había diálogo. Señores, estas son lentejas y ahí va. El que además es un impuesto brutal, un impuesto contra el talento. Pentsio sistema jasangarria egiteko neurriak ezarri behar zirela eta hori egin duela dio Sánchezen gobernuak. Sindikatuek esan zuten testua adostuko zutela babes politiko nahikoa jasoko zuela argi bazuten. Itxura guztien arabera, PPek testua atzera botako du eta Unidas Podemosek berriz proposamena babestuko du. Esquerra Republikanak eta EH Bilduk erreformaren puntu batzuk kritikatu dituzte. Bestalde, EAJak aurreatu du ez duela kontra egingo eta ez duela baztertzen proiektu babestea. Lo tomas o lo dejas, una vez más, un decreto ley, las pensiones un decreto ley. Tengo que fiar en principio también. A pesar de ser un avance, es insuficiente para nosotros, porque lo que consideramos es que no puede haber pensiones dignas por debajo de lo que se considera el umbral de pobreza. Y la propuesta que plantea el Gobierno lo mantiene. Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak eskatutako 1.080 euroko gutxieneko pentsioren aldarrikapenetik urrun dago erreforma. Eta naiz eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek ontzat eman euskal sindikatuek bestelako iritzia dute. Elako hartarazi duenez, erreformak Zapaterok, UGTek eta Comisiones Obrerasek 2011an onartutako murrizketei eusten die. Eta gogoratu du pentsioa kalkulatzeko 15 urteko epea ez berresuratzeaz gain, 29ra luzatuko dela. Lapere kritiko agertu da besteak beste euskal erakundeek pentsioen gairekiko erakusten duten utzikeriagatik. Sindikaturen ustez, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuek pentsioen gaineko eskumen esklusiboa eskatu beharko lukete. Eta transferentzia hori egiten ez den bitartean euskal pentsiodunen gutxieneko pentsioa 1.080 eurora arte osatu beharko lukete. Erreformak erreforma, Hego Euskal Herriko pentsiodunen aldarriek ez dute erantzunik jaso. Astebeteko itzialdia eta baraua egiten ari da mugimendua eta larun batean gainera, hainbat eragile sozial eta sindikalen babesarekin manifestazio egingo dute Bilbon. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitzeko. Euskal Herriko eskubide sozialen kartak bat egin du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak deitutako mobilizazioarekin. Pentsioen aldeko mobilizazioa egingo dute martxoaren 18an Bilbon eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartak bat egingo duela iragarri du gaurkoan. Espainiako gobernuak aurkeztuko duen pentsio reformaren kontra agertu da. Elkartearen ustez, erreformak ez duelako konponduko pentsioen arrakala eta pentsioen igoerak guztiz ez nahikoak direlako. Mozal legea delakoaren erreformak ez du aurrera egingo, EH Bilduk eta RZek atzo Espainiar gobernuak barne segurtasuneko batzordera eraman zuen txostenaren aurka bozkatu baitzuten eta Junts taldeak ere bat egin zuen haiekin. Contra 19, ninguna abstención, queda rechazado el dictamen. Urrun geratzen da derogatzeko compromesutik. No es una ley de seguridad ciudadana, sino una ley de inseguridad ciudadana y seguridad policial. Ni esto desaparece con lo que presenta el PSOE y Unidas Podemos. Lamentablemente el PSOE no ha querido hacer un último esfuerzo. Y que o no haya salido hoy por el o todo o nada tiene dos nombres propios y tiene dos responsables, que son Bildu
y Esquerra Republicana de Cataluña. Es decir, habíamos acordado y cambiado todo de la ley Mordaza. Lo demás son excusas. Son las faltas de respeto a la Carta para la policía y la desobediencia injustificada. Por estas dos cuestiones han sido impuestas más del 70% de las sanciones basadas exclusivamente en unas consideraciones subjetivas. Eta iparraldean bere lana amaitu ahal izan du erretretaren erreformaren azken testua landu behar duen Frantziako Parlamentuko CMP batzorde misto paritarioak. Asambleako 7 kide eta Senatuko 7 kide daude batzorde horretan, eta haien lana da testu bateratu bat jostea bi ganberek proiektu beraren moldaera desberdinak onartzen dituztenean. Goizeko 9:00 hasi dute bilera eta 5:30 aldera amaitu dute akordioarekin. Testua gaur bukatu ahal izan dutenez, bihar iritsiko da Parlamentuko bi ganberetako osoko bilkuretara, goizean Senatuan eta arratsaldean Asamblea Nazionalean. La manifestation se terminera, on reviendra à la Bourse du Travail pour faire une AG de grévistes, de mobilisés, d'action. Entre toutes et tous, on doit définir comment on se mobilise et comment est-ce qu'on fait retirer ce projet injuste. Mi esker, viva Suex. Bestalde, Nafarroako Osasun Plataformak eta Osasunbideako intersindikalak martxoaren 23ko grebari eutsiko diote. Osasun departamentuarekin negoziazioetan dauden arren, oraindik ez dute gobernuaren partetik proposamenik jaso. Horregatik, ikasturteko bigarren greba egunaren deialdiak jarraitzen du. Osasun publikoan behar duen dirua sartzea aurrera osasun publiko duina eramateko. Eta han sartzen da dena, ez? Osea, bai langileen baldintzak, bai infrastrukturarena eta orokorki pentsatzen dugu behar dugula diru gehiago eta esfortzu gehiago. Eta horregatik, larunbata izango da manifa handi bat, golenetik aterata 5:30, eta espero dugu jende asko izatea, ze guztio dakigu ze garrantzitsua den izatea holako zerbitzu publiko bat, osea, sekulako garrantzitsua dela eta hor izango gara. ¿Qué considerada que no nos quiera hacer nada? Lanaldi osoko kontratu gehiago aldarrikatu dituzte Bizkaiko erresidentzietako langileek lehen greba egunean. Elak deituta 10 eguneko grebari ekin diote asteazken honetan Bizkaiko erresidentzietako beharginek lan-hitzarmenaren negoziazioa aldarrikatzeko. Grebara batu diren langileek salatu dute bataz beste lanaldiaren 145 eta 170 artean hartzen dutela indarrean dituzten kontratuek, eta horrek
ondorio larriak dakartzala, soldata are txikiagoak, ezegonkortasuna behargin gutxiago, lankarga handiagoa eta kontziliaziorako aukera gutxiago, besteak beste. Lau urteren buruan, foruzaingoak Nafarroako trafikoaren eskumena bere gain hartuko du. Atzo arratsaldean aurre akordioa berresteko bilera izan zen eta hurrengo asteetan sinatuko dute akordio hori. Uztailaren lehendabizikotik aintzin, era mailakatuan bere ganatuko du trafiko eskumenaren zerbitzua Nafarroak. Lau urteren buruan gauzatuko da transferentzia. Hortaz, 2027 arte Guardia Zibilak Nafar errepidetan lanean jarraituko du. Estamos ante un hito para nuestro autogobierno. Como gobierno ya mostramos en las palabras de la presidenta Chivite que este acuerdo es una magnífica noticia porque es una demanda histórica de todo el arco parlamentario que pusimos como prioridad desde que entramos al gobierno y que estaba recogida como un compromiso del acuerdo programático. Foruzaingoak 10 funtzio bere gain hartuko du. Horien artean, zigorren kudeak eta puntuen berreskurapena edota errepideen kontrolak adibidez. Aldaketarekin, 159 foruzain berri sartu beharko direla aurreikusi du Nafar gobernuak, eta gaur egun dauden 227 langileei batuko zaie. Baliabide materialei dagokienez, 7 ibilgailu, 8 radar, datuak hartzeko estazio bat eta gurutzatzeko panel adimendun bat eskualdatuko dira. Eskumen aldaketak guti gora berako 15 milioi euroko kostua izanen du. Gaiz aldatuta Alda elkarteko kideek ekintza berri bat burutu zuten atzo Baiona iparraldeko San Espiritu auzoan. Bertako maizterrek bizi duten egoera zaurgarria zuhartarazi nahi zuten, haien bizitokia salmentara atera baita. Aldak jakitera eman zuenez, Baionako auzitegiko datuak aintzat hartuta 2019 urtean alokairutik ziren 302 etxebizitza salmenta prozedura batean ezarri zituzten horien jabeek. Hiruen prozedura, baina zoma jende kanporatua da, deus erran gabe, eta joiten da bere etxe bizitzatik, erran ezagun, arragutsik erran gabe. Eta eskatzen dugu ere, legea aldatzea puntu hortan, derrigorrezkoa izaiteko olako prozedura bat egiten delarik deklaratzeko prefeturan. Bigarren gauza, kanporatuak diren jende horiek, lehentasuna ukan behar dute etxe bizitza sozialaren zaten, eta etxe bizitza sozial parkean, etxe bizitza kopuru bat haientzat erreserbatua izan behar da, segurtatzeko kanporatua direlarik eta ez bani bat dute pribatuan berriz atxemaiten bizitzeko lekurik, etxe bizitza sozialean badirela haientzat prioritatea duten etxe bizitza. 95 urteren ostean igandean ekarriko dituzte Galdakaora Pedro Asuaren gorpuzkiak. Pedro Asua Zubiaur 21 urte zituela hil zuten tropa frankistek jakan. Urte luzez ezer gutxi zekien familia kasuari buruz, baina haren iloba txiki Josu Larreak senidea non zen ikertzeari ekin zion, jakan esekutatu zutela jakitean. ¿Esto de qué era? Mano y cráneo. ¿Y esto todo junto? Sí. Mano, brazo. Y luego las costillas. Ah, vale, está y aquí está... ¿Veis? Se sueltan los huesos largos y luego quedan los pies sueltos. Los pies es más fácil levantarlos un contexto.
Eta Arabara salto martxoaren 6an Gasteizko bi udaltzainek patinete elektrikoan zijoan 16 urteko adingabe bat jipoitu zuten eta familiak salaketa jarrita adingabeen fiskaltzak ikerketa abiatu du. Egoera hala, Gorka Urtaran Gasteizko alkateak esan du epaile batek udaltzainen jardun egokia izan ez dela adierazten badu soilik hartuko dituela neurriak udalak. Martxoaren 6an mutilak Zabalgana auzoan zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Sare sozialetan zabaldu duten bideoan ikus daitekeenez, gaztea ihes zegoenean udaltzainak oldartu eta kolpeka hasi zitzaizkion. Familiaren arabera, belaunetan, ukondoetan, ukabiletan eta genitaletan. Familiak udaltzainen aurkako salaketa jarri du. Udaltzainek berriz adierazi dutenez, gaztea ausarkeriaz gidatzen ari zen gainezko ibiltariak arriskuan jartzen. Gauzak horrela adingabeen fiskaltzak udaltzainen eta lekukoen adierazpenak jaso ditu eta gertatutakoa ikertzen ari da. Gorka Urtaranek Gasteizko alkateak ETBen eskainitako elkarrizketa batean adierazi duenez, epaileak esaten badu jarduna etzela egokia izan, udalak neurriak hartuko ditu. Gaur-gaurkoz bi udaltzainek jarraitzen dute lanean. Agenten argiketa eta baita ere lekukoen deklarazioak eraman ditugu, kasu honetan adingabeen fiskaltzara, azter ditzan. Eta gero bestalde batetik dirudienez ere familiak ere salaketa bat jarri du, beraz hau judiziari hartua dago eta itxaron beharko dugu, ez? Hala eta guztiz ere epaile batek esaten baldin badu agenten jarduna ez zela egokia, logikoki neurriak hartuko ditugu. Bestalde, Zabalgana auzoko zenbait elkartek jakinarazpen baten bidez udalari gertatutakoa argitzeko eskatu diote. Gipuzkoan bestalde garuneko paralisia tratatzeko munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa frogatu dute. Proba pilotu baten testuinguruan, garuneko paralisia duten Gipuzkoako 15 haur ari dira lehen exoeskeleto pediatrikoa frogatzen. Munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa Gipuzkoan da, proba pilotu gisa. Atlas 2030 exoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten aurrentzat diseinatu da bereziki, eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzen du eta aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die. Goienetxe Aspazek Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten da terapia intentsiboa, eta dagoeneko erabiltzen ari dira garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 haurrekin. 2022ko urritik saioak egiten aritu dira garuneko paralisia duten 5 adingabetako 3 taldetan, eta proba pilotu hau amaitutakoan ondoriak atera eta baloratuko da tratamenduarekin jarraituko duten eta aur gehiagori zabalduko zaien. Exoeskeletoaren ezaugarriak direla eta 4 eta 13 urte hartan dituzten eta autonomokin mugitu ezin duten adingabeek erabil dezakete. Eta gure helburu nagusia izango litzateke, azkenean garun paralisia duten aurrek, euren garapenerako eta euren bizi baldintzetarako, bizi kalitatearako urrats berri bat edukitzea. Aspaze Gipuzkoatik azaldu dutenez, familiak harrera bikaina egin diote ekimenari, haur bakoitzaren behar eta helburuetara egokitzen delako. Dispositibo honek moten dutzen azkenan da, esperientzia bat umiai, igual lehenotik ez dago nahuki mobitzeko entornua beste modu baten esploratzeko, horrek, emozionalki eta bai eragin positiboa edukitzen dau, eta erokarenak esan da moduan ez, azkenan da eskubide bat zutik egotia, aur danek eukibiko laukien eskubide bat, eta gero horrek hartzen da bien onura ja motoriko, fisiologiko eta hori dana. Berak ere, gehiago deskantzatzen du, hobeto jaten du, eta gauza pila batetan asko aurreratu da. Helburu nagusia martxa berreskuratzea ez bada ere, badira bizi baldintzak hobetzeko oso garrantzitsua diren beste helburu batzuk ere. Artikulazio maila handitzea, muskulu indarra hobetzea, goiko gorputzadarretan funtzionaltasun handiagoa izatea, hala nola arnasketa funtzioa hobetzea, interakzio soziala eta bizipen pertsonalak.
Eta euskarari dagokionez, euskararen hiztegirik zehatzena sortu dute. Egungo euskararen hiztegiak 70.000 sarrera baino gehiago ditu eta 15 urte behar izan dituzte bukatzeko. EHUko Euskara Institutuak garatu du lana eta Ibon Sarasola EHUko irakasle ohi, hizkuntzalari eta euskaltzain emeritua arduratu da proiektuaz. Jaikitzen zera, eta ikusten duzu, 6 tokatzen da gaur. Jode, pareta. Ba, venga, a ber, eta hemen daude, hola erabiltzen da, ez da gize, hau ditu hola organizatzia, hauek beste baterako lagu ditut. Hitz hori ze testu ingurutan ageri den eta adibideak ematea. Euskal Hedabideen 2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu dituzte, hau da, 2023an dauden erronka nagusiak jasotzen ditu. Euskal Hedabideen 2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu ditu. Hau da, 2023an dauden erronka nagusiak jasotzen ditu urtekariak. Zan ere, orain arte urtekariak beti begiratu izan dio iazko urteak emandakoari, baina poliki urtekarietan zehar sartzen joan gara ere eskuartean ditugun erronkei buruzko azterketak, gogoetak eta artikuluak, ezta? Orduan, proposa ikusten genuen, ez dela hor iazko horretan, begirada horretan geratzen, baizik eta izango dela tresna bat aurtengo urtean zehar ere baliagarri izango zaiguna eskuartean ditugun beste hainbat gai lantzeko. 14 artikulu eta 3 eranskinek osatzen dute urtekaria. Emaitza hori izaten ari da, nahiko ale osatua, 200 orrialde ingurukoa da aurtengoa, eta bertan lektoreak berak bere ahotik ere hitz egiten du, urtean egon diren berrikuntza eta ezagutzeko moduak eta zabaltzeko moduko diren esperientziak kontatzen, eta jarraitzen du ere noski artikulu luzeago eta zientifikoagoen atalak, baina esandakoa, ez? Heltzen gara ere beste alor batzuetara eta beste agente batzuekin dauzkagu hartuemanak. Artikulu guztiak euskara hutsean idatzita daude, baina ingelesez ere itzuliko dituzte adimen artifizialaren bidez. Nahi dugu hemendik aurrera, itzultzaile automatikoaren bitartez, publikatzen ditugun artikulu guztiak ingelesera ere itzuli. Eta hori hasi gara aurtengo alearekin, ari gara horretan lanean, eta pixkanaka egingo dugu aurretik argitaratutako urtekari guztiekin, artikulu guztiak ingelesera ere eman, elia itzultzaile automatikoa webgunean integratuz. 8. urtekaria da, 2015an lehena argitaratu zuten. Hasiera batean, unibertsitateari lotutako ikerketa artikuluak biltzen zituen urtekariak, baina pizkanaka beste eragile batzuk bildu zituen. Adibidez, edizionetan, Badalaz, Enpresa Bidea, Eudan eta hainbat edabietako kideek idatzitako artikuluak jaso ditu. Eta podcastei hainbat atal eskainiri gainera behategiak. Bloke berezitu bat egin dugu podcastgintzaren inguruan, ikusi dugulako alde batetik gorantza doan joera bat dela, sorkuntzan, ekoizpenean eta konsumoan, eta horren ondorioz ere hainbat azterketa egiten ari dira unibertsitate mailan. Orduan, bildu ditugu azken sasoian egin diren hiru azterketa nagusi, bai konsumoaren inguruan, bai euskarazko podcasten inguruan eta bai podcastgintza feministaren inguruan, eta horiek sartu ditugu podcastgintzaren inguruko bloke horretan. Izan ere lankidetza da urtekariaren adierazlea.
Beldurra itzuli da bankuen sektorera eta oraingoan Europaren bihotzetik Credit Suisseren akzioak 24% ondoratu ziren atzo, beren finantza arazoak konpontzeko duen gaitasunari buruzko zalantzengatik eta horrek sektore osoari eragin zion. Credit Suisseren erorikoaren atzean dago Suitzako bankuko lehen akziodunak, Saudi Arabiako SNBek uko egin diola kapital gehiago jartzeari. Argudiatu du akzioen 10% mugara iritsi dela eta legez ezin duela gehiago jarri. Credit Suisseren arazoak aste honetan ondoa jo duen AEB-tako Silicon Valley bankerenak baino lehenagokoak dira, arrazoiak ere oso bestelakoak dira eta eragina ere ezberdina izan daiteke. Eta lehen esan bezala Ana Mezo eta Iñaki Helduaien Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kideak elkarrizketatu ditugu gurean gaur magazinean. Bilbon egiten ari diren itxialdi eta baraualdia aitzakia hartuta. Azpimarratu dute jende asko ari dela parte hartzen mobilizazioan eta Euskal Herriko zein Espainiako estatuko hedabideak ere bertaratu direla nabarmendu dute. Oso ondo. Sartu ginen astelenean eguerdiko 12 sartu ginen, Bilboko udaletxe aurrean egin genuen elkarretaratzearen ostean, joan ginen, manifestazioan joan ginen, Fernando del Campo eta lagoen gaude, eta egizan da oso ondo, parte hartzea oso ondia da, komunikabideak eta uste dut eta bide guztiak, bai Euskal Herrikoak eta bai estatukoak handi pasatu dira, eta, gure partetik barruen, pentsionisten movimentu osatzen dugunon partetik, oso harrera handia izan du ekimen honek, eta gero, kanpotipe ikusten dugu, harrera handia duela, ezta? Ekimen honek, bai edabideen partetik, eta gero, estatuko beste komunitate herri batzuetako jentearen partetik ere, heldu zaigu, ezta? Iñaki? Zaigu elkartasunak eta bai Kataluniatik, bai Andaluziatik, bai Madridetik, eta Asturias eta Aldortatik bai. Hoi denak ditugu harremanak, Euskal Herriko pentsio mugimenduak herrioitako edo komunitateoitako taldeekin, eta, bentsat, animoak emanez, eta ikusiko garela. Ikusiko garela, zenez, badiru aste honetan, egun batean badaukago hitzordu jarrita, baita ere, hitzaldi moduan, hainbat taldeekin, ez da, izan etorriko dira, baina badaukago inguru. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa da beren aldarrikapen nagusia, baina badituzte gehiago ere, beren borroka etorkizuneko gazteen borroka delako. Hori horrela, Mezok nabarmendu du gaur egungo enpleguak duina izan beharko duela etorkizuneko pentsioak duinak izan daitezen. Hori da kontu, ez da, gure aldarrikapenetan, Iñakik lehen esan dugu, ez da, baraualdi itxialdia hau egiteko motiboa edo helbururik eta nagusina edo ardatza da 1.080 euro. Ardatza hori da. Baina horrek ez du esan nahi beste aldarrikapenik ez dagoenik. Eta beti kalera goazenean gu aldarrikapen guzti horiekin joaten gara. Ze esan nahi dute honekin? Gure pensioak eta hemen guria ia eginda dago. Esan nahi dut guk bakotxa badaukagu gure pensioa eta guri esango da, kapien araberako igoera gure erosmaila ez galtzea, eta horren bueltan dauen guztia, ez da, baina gero, zuok, ez da, gaztea bat diren belaunaldiak datoz atzetik, eta hor badago, arazo handibet duzue edo dute edo, ez, prekaritatea, ez, orden, ez dago modurik, ez da, biharretzean eta jente guzti hori joango bada, pentsioa kobratzera, orain izan behar du lan duina. Zabestela, ez dago gero pensio duinik. Gure aldarrikapenatariko bat ere hori ere bada. Ez guretza bakarrik, baizik eta atzetik datorren jente askorentzat, ez da? Guretzat pensioa dago, eta dagoena da, zaintza kontuek eta oso importantea dira guretzat, oso kolektibo zaugarri garelako, ez da? Gitxe askotan dugu patologiaren bat edo beste, ez? Hori horrela da, gorputza gaztau egiten da, ez? Eta gero, genero arrakala da, hori da, eta gaur egun, segurazko,
lan feminizatuetan da bizten emakumeen multzo handi hori, dabilen moduan. Multzo handi hori gauzak eta espadiri aldatzen eta horri 180 graduko buelta bat espasaioen moten, jente guzti hori erretirora datorrenean edo jubilatu egiten denean, egongo dira behar bada gaur baino okerrago. Eta gaiz aldatuta Urdaibaiko Guggenheim Museo berriaren oinarriak finkatu nahi dituzte, Udane Arbeo? Badirudi aurrera antzoala, Urdaibain egin asmo den Guggenheim Museo berriaren proiektua Urdaibaiko biosferan kokatu nahi dute Gernikatik 5 kilometrora. Eta hain justu Jaurlaritzak datozen 6 urtetarako onartu berri duen kultura planean kokatzen da Guggenheim Museo berri hau. Momentuz, orain, proiektu honen oinarria finkatu nahi dituzte eta gai asko dira oraindik aztergai daudenak, baina hori bai, uda aurretik espero dute ezagutza museo berriak izango dituen beharrak eta zerbitzuak. Entzun dezagun jarraian, Mingen Zupira Jaurlaritzaren bozeramailea. Museoari dagokionez alde batetik datozen hilabeteetan finkatu beharko da zein den bere garapen arkitektonikoa eta ze ezaugarri eta ze itxura izango duen instalazio horrek. Finkatu beharko da baita ere ze zerbitzu eskaini behar dituen eta non. Aztertu beharko da nola eskuratzen diren instalazio horiek eraikitzeko beharko diren lurzoluak. Aztertu behar da baita ere ze ezaugarri urbanistiko dauden inguru horretan eta ze erabaki hartu beharko liratekeen jarduera berri hori posible egiteko. Eta planteatuta dago baita ere gogoeta bat museoaren finantziazioari buruzkoa. Hirugarren Monzon Ganuza Euskal Utopikoei saria Xabier Amuritzak jasoko du. Bihar Amurizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balioekin bat egiten duela ikusita jasoko du saria. Hala nola, herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa, Udane Arbeo. Xabier Amurizari eskertza egiteaz gainera bertsoaz eta musikaz gozatzeko aukera izango da hemen Bergaran, Maialen Lujanbioren eta Bergarako bertso eskolako kideen eskutik. Bergarako udalak eta hemen atzan dugun Olaso Dorrea Fundazioak herritar guztiak gonbidatu dituzte Bergarako seminarisora, bertan izango baita sari emate eta urtengo saritua Xabier Amuriza izango da Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari bizi osoan eginiko ekarpen oparoa aintzat hartuta. Eta sarituarekin batera, Fundazioaren eta Bergarako udalaren helburu nagusia da gazte artistak sustatzea eta horretarako aurtengo sarituari Iker Serranoren Arkaitz Erroa artelana emango diote. Aurtengo Monzon Ganuza Euskal Utopikoi saria Xabier Amuriza jasoko duela jakinarazi dute Bergarako udalak eta Olaso Dorrea Fundazioak. Amuriz hautatzerako orduan aintzat hartu dute Euskal Herriari, Euskal Kulturari eta Euskarari bizi osoko ekarpen oparoa egin diola. Esaterako 1980ko hamarkadan berritasun handia ekarri zion bertsogintzari eta seguru aski ezinezkoa da egungo bertsolaritza moderno ulertzea bere ekarpena kontuan izan gabe. Neurri eta doinuetan ere berrikuntza handiak ekarri zituen. Nabarmentzekoa da bestalde bertso eskoletan eragindako iraultza. Helduentzako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen. Bere kultur jarioa amaiezina da. Itzulpegintza arloan klasikoak itzultzaz gain hainbat eleberri, narrazio, olerki liburu eta saiakera idatzi ditu. Eta bereak dira euskal kantugintzako hainbat abesti eta kopla ezagun. Hala nola Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza edo furra-furra. Politika arloan ere urte luzez azaldu zuen herriarekiko konpromisoa eta Zornotzako udalen zinegotzi, Bizkaiko batzar orokorretako batzarkide eta Gasteizko legebiltzarreko legebiltzarkide izan zen herri batasunaren izenean 80. hamarkadan. Testu inguru horretan 3 espetxealdi bizi behar izan ditu. Bada Amurizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balorekin bat egiten duela ikusita, hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa, martxoaren 16an Bergarako seminarizioa aretoan jasoko du saria Xabier Amurizak. Doinuele Euskara Hutsesko plazen sarea aurkeztu dute gaur Bilboko bira espazioan. Momentuz,
8 herrik, 8 ekimenek bat egin dute egitasmoarekin sarea osatzeko, hala ere, adierazi dute ateak irekita daudela sare horretan parte hartu nahi duten gainerakoentzat. Aiara Durreta. 8 herri autu bat, euskaraz hutsezko plazak eta azokak antolatzea, euskal literatura eta musikigintza bultzatzeko. Biltzea eta saretzea erabaki dute eta horrela sortu da Doinuele. Hitza eta musika batzen dituen euskaraz hutsezko sarea. 8 dira, baina hori bai ez duzte ateak itzi eta sarean parte hartzeko baldintza bakarra, azokek musika edo literatura sustatzea eta azokek zein plazek euskaraz hutsez izatea. 8 herri autu bat, Azkoitia, Bastan, Galdakao, Hernani, Lazkao, Sara, Zarautz eta Ziburu. Euskara hutsezko azokak eta plazak antolatzea, euskal literatura eta musikagintza bultzatzeko. Erabaki dugu zenta bakotsari da bere xokoetan, gu adibidez ikusi-mikusi, haur eta gazte literatura azoka, Saran, beste bat Ziburun, beste bat Hernanin, Galdakaon, eta euskara hutsean diren azokak dira, oso importantea da. Guk ikusi-mikusin album ilustratuak eta ditugu, eta inposatzen dugu gure baldintza da euskara hutsean izaitia, ez elebiduna. 8 herri horiek batzea eta biltzea erabaki dute hitza eta musika biltzen dituen Doinuele izeneko sarea sortzeko, euskara hutsezko sarea erdiesteko. Zenta azoka batzuetan literatura da bakarrik, beraz liburuak, eta batzuetan biak. Beraz erabaki dugu horra simpliki, Doinuele eta liburu batzuk eta diskak. Herri bakoitzak errealitate bat du, baina guztiek arazo berdina dute. Hau da, euskara hutsez bizitzeko ezintasuna. Azoka gehienak elebidunak direla jakitun, euskara hutsezko azoken sarea ondu dute. Elkar sostengatzeko, elkarren berri izateko, ideiak eta esperientziak elkarri trukatzeko eta egutegia dosteko. Ez da estremismo punturik, da behingotz argitan ezartzeko euskara hutsean dena ni aur, nik frantsesa dut eta euskara, eta bi testu balin baditut euskara eta frantsez, gehienetan lerratuko naiz eta frantseseko irakurriko du, beraz behingotz euskarari egiazko toki bat ematiko. Hori bai, sarea ehuntzen jarraituko dute eta bestelako antolatzaileek ateak irekita dituztela nabarmendu dute. Beti ere euskal literatura eta musika sustatzen badute azokek eta euskara hutsean badira. Adibidez, Arabatik ez dugu. Ordan berba ez dugu ezagutzen eta berba da existitzen dira, beraz atea ahuntza baldua da. Batzuk antolatzen baute ekitaldi bat literatura edo musikaren inguruan euskara hutsean, noski Doinueleren ganagin eta gurekin partekatu. Carlos Linaza Sorok 200 soneto bildu ditu Ni ez naiz 14 liburuan. Asteartean egin zuten liburuaren aurkezpena Bilbon eta Aztarna argitaletxean plazaratu du Angel Lertxundi eta Juan Cruz Igerabide izan dituelarik. Gogoan zaituztet poetak noski, Goitisolo, Marat, Silvia Plath, Zelan, Marai, Marat, beste bat, Yukio Mishima, Zweig, Stefan, Costafreda, Quiroga, Mayakovsky, Anne Sexton, Pabeseren begiak, Gure Mirande, Violeta Parra, Primo Leviren Oñaze Zaharra, Alfonsina Estorniren hitz eztiak, Alejandra Maitea, Trakel, Virginia Woolf, Bihotzbera, Marina Zutetaeva, Erbestea, Taberna Zuluan, Bohumil Rabal, eta betiko hauen denen hitzal, handi goxoan Ormazabal. Unkigarria egin zait, poema horren errematea bera, Eta dagoeneko aurkeztu dute aurtengo herri urratseko kantua. Urratsak zubi izenpean Zutagar taldeak jarri dizkio doinuak. Maiatzaren 14an egingo dute ikastolen aldeko 40. jaia Senperen. Amare bularretik jaso nituen kontzientzirik gabe lehenengo hitzak
Eta kirolarloan Iruñeko udalak, Nafar gobernuak eta pilotaren sektoreko ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburu bilakatzeko proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Iruñeak pilotaren munduko hiriburua bihurtu nahi du. Eta horretarako, Iruñeko udalak, Nafarroko gobernuak eta sektoretako ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburua proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Haunitzetan gertatzen ez bada ere, alderdi guztiek bat egin dute proiektuaren proposamenarekin. Bai, baina hori da igual pilotak izan dezakena, ez? Hori da, eta batez hori da pilotak izan behar duena, ez? Politiko ibisa talde batera utzi eta pixkat aipatu duana ere, bai, ez? Nik uste, pilotan ere, pilotaren barruan ere, klubak daude, pilota enpresak, modalitate desberdinak, eta gero, politika ere batzutan sartu egiten da, orduan, nik uste proiektuenek izan dezaken hori garrantzitsuena hori dela, ez? Bertzeren artean, egitasmoa, pilota tokiko eta eskualdeko erreferentzia, kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtzea izanen da. Haur eta gazteengan paratu dute fokua. Nik uste horrelako proiekturen batek indarra eman dezakela, ez? Haurtzaroan, bai neskak bai mutilek kirol hautatzerako momentuan zer aukeratu galdetzen dutenean bere buruari, komunikabideetan edo kaletan presentzia izateak nik uste hautatze prozesu hortan eragin dezakela, pixkat ikusarazteko bai. Ordezkariek aurkezpenean azpimarratu dute Iruñea pilotaren sehaska izan dela eta polita litzakela proiektuak argia ikusiko balu. Eta bihar musika zuzenean saioa Leizeak taldea izango du protagonista bezala. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Kerobia taldearen Gora bizitza bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zintzuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu eusatarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Elkartuko gara, dio armazti nahi nauenak, demokrazia